gramo mantequilla, 7 gramo gatza, 22 lebaduranak, 7 arrautz, 340 irina eta 240 azukria. Aparte, hemen dakate beste katilu bat, horra pasoko ditutelako arrautzen zuringuak, dakat barilla bat bebai, eta gero dakagun laberako papela jarritxa, labeko bandejan barruan. Eta hau erabiliko dut, hemen bertan masa egiteko. Eta azteko, mantequilla berotuko dugu, botako dugu mantequilla guztixa ona, eta bariakin berotuko dugu pixka soltago arte. Ikusiko duzu, hasieran pixka zaila dela, gogor dauelako, baina buelta batzuk ematen dutzagun zen momentuan, baina hasiko da pixka soltatzen da. Bale, mantequilla bigun dakagula, botako hotzagu azukria. Botako hotzagu azukre dana eta jarraitzuko dugu irabiatzen. Ikusten baduzu, barillakin oso astuna dela, hasieran mantequillak asko pixatzen dau, erabili ditugu eskuak eta barina jarraitzu. Masatxo hau eitzen, azukria eta mantequilla ondo nahastu arte. Behin honeko testura hau dakanean, egingo duguna da azukria, gatza, botako dutzagu irinari, pixkat nahastauko dugu, eta lebadurakin egingo dugu bardina. Nik kasu honetan botabia gotzat bat eta erdi, baina, segun zelako dian zuen sobriak, botako biako dutzazue bat, edo bi, eta, gogoratu iala, 22 gramo. Eta bardina nahastatzen dugu. Bale, eta hasiko gara arrautzekin. Arrautzetan, banatu behar dugu zuringua eta gorringua. Zuringua lagako dugu hemen eta gorringua da botako duguna ona. Baina oso garrantzitsua da, banaka eitxia. Bale, orduan. Banatuko ditugu zuringua eta gorringua. Eta behin banatu dugula, botako dugu ona, eta jarraituko dugu masa hau eitzen. Behin ondo nahastatu dugula, jarraituko dugu urrengoakin. Berriro bardina ingo dugu. Eta behin sepatu dugula, barriz be ona. Eta masa jarraituko dugu eitzen. Behin ja, 7 gorringoak ona botata, jarraituko dugu hau eitzen, irabiatzen pixkat, eta hasiko garaia irina botatzen. Eta gogoratu, sobrau dia zen 7 zuringoekin, eta gora dibidez apaltzeko tortilla bat egin aldozu. Eta hasiko gara irina botatzen, ez dugu botako dena batera, pixkanaka botako dugu, eta bardin jarraituko dugu irabiatzen. Hasieran erreza izango da, gero eta irin gehiago bota, gero eta gehiago kostauko dau, baina oime bai, pixkat kostauko jatzu bariak inaitzen, orduan posible da bai eskuak inaitxia. Eta masa hau ez da gogor geratzen, bale? Gero bida pringoso moduan, eskuetara pegatzen da holan pixkat,
baina ez da gogor geratuko. Orduan, bukatzerakoan masa ondo ditzen hau da. Irina eta aurretik ekagun masa ondo nazten dugunean, sartuko dugu izozgailuan 5 minututxo, pixkat gogortzeko eta holan gero errezago izango da formak emotika. Bueno, eta pasako dut beste gol batera, jatalako sartzen bestia neberan, eta gogoratu. 5 minutu lagako ditugu neberan, eta bitxartian jarriko dugu labia berotzen. Jarriko dutzagu berua goitik eta behitik, 180 gradutan. Vale, eta behin 5 minutuak pasau diazela, batara dugu ja, eta oin, 2 kutxarilla erabiliz, hasiko gara gaietak eitzen. Hartuko dugu holan puntatxo bat, eta beste kutxarilla laguntzakin, jungo gara botatzen. Vale, nahiz eta oinolako forma geratu, gero labian sartzen du momentuan, aplauko da gehiago eta gehiago da gaieta formakin. Eta, orduan, fila bakoitzean, ez ditugu asko botako, besteran, pego bengo dira. Eta behin, bete dugula hau, labian sartuko dugu. Vale, eta labian sartu dugula, labe barruan eko ditugu 13 minutu tanda bakoitza, eta orduan jarraitzuko dugu, bigarren tanda hori prestatzen. Eta atara dugu ja lehenengo tanda. Labetik, eta ikusiko duzu, ataratzen dozuenean pixkat digun dauzela, baina lagatzen dituzunean pixkat gogortzen, beretan super gozua gauzela.